Arritzekoa iruitzeltzaizue, itzik gabe gea. Ezinezkoa baita neretzat, hau guztia eskertzea. Saiatu arren gaur tokatu da, gure kaltean galtzea. Baino hainbeste meziko deuta, goazen denok afaltzea. Hau, kristona, haudek gaurko finala, baina haude galegi. Ni pozinatxo galde guzita. Naizta galdu, nik etzeka tristure handik. Haudek pelota eta... Batez ere Iñakiri, eskertzeko bere izaera. Eta kristona oso eskertuta neok, eta ez benetan gaurkongati bakarrik, bi asteotan jasotako babesa, maitasunez. Eta Iñaki bestelare, persona bezala jende askokin harreman ona aukela eta jende asko erakartzeula, eta orduan herrik mateula. Zora harri, etzeket baino txiki bat ere ateatzek, iten nahi. Iñaki hasi zanetik 7-8 urtekino hasi goan aurreneko mutikok. Ume gozoa, esanekoa. Entrenamentutan da ikuste dugu umeek gelditzeztienak eta hau oso zintzoan. Harek egin inongo kejaiketazek. Bai. Bai, oso mutil serioa, oan da bezala. Oso lehiala, bai. Alaie baino serioa. Zora harri, oan bezala guxa. Ordu ezkeo beti hemen bueltan, da oan dikene hemen seitzen dik. Launtzen. Partida irutza eta asira nausiala pixkat, dago hoxe, parti guztin atzetiken jundiela, harrapatu ez harrapatu. Bikoten gauzek pixkate zail ikusi dienen eta norbaitek aurrera pauso bat eman behartzunen, nik uste beak izton pausoa mandula. Bigarren parten esango nuke Mari Ezkurrenak asko mandiola, baino oparik edesenten ditula. Deskuidon hasi izan bazan aurrenetiken, Ezkurdi hasidan bezala. Da Artolak bigarren parte irutza eta asiran, baino atrebituko jokatula, asko zueltogo, eta hortxe ondie. Bai, nik uste biharren berdin libratu ingeala eta hobeto atxu gehala, baina, aserako alde horrek azkenen pixatu intzu. Eta gero, momentu klabetan, nik uste suerte puntu bate falta izan zaiela gertuatzen hasi denoitan. 25 izan bazan, seguro irabazen gozuela, baina 22 izategi partiduk eta bestek irabazi azkenen bezita. Da nire egia esan galdu indu, baina nik uste berea eman dula eta lasai. Da pena aukitzezu galtzezunen, baina alde hortatik ondo ikustez beha eta importanten hori da. Batzutan galdu eta etxea triste juteko zea hori daukezu. Txapo, netzako txapo. Irabazia zu, laletxe izango, baina Baina gaur grazikin galdu esango nuke. Eta, txapeletik gertu egon dela, eta gehozta sinisten segi behar deula, gehozta gertuko da, hola, bere aurrenekoa. Izaera ikusten, ze oso mutil fine, denakin ondo emateana. Oso jazto jara, lagune, pertsona oso bereziet. Frontoien ikusten bezala, pertsona lasai bat. Nik hau ez dit behinia ikusi asarre. Behinez. Ni alegia jausten naizen den, askotan egoten naiz behakin, bai. Bere etxetik, Larraitz auzotik kalea etortzeko, igual 2 ordu pasako ditu. Bai ume, bai emakume, gizonezko, zar, gazte, denakin. Topatzen guztikin kontuk esaten eta pelota zitzeiten, oitzin behar duna zitzeiten. Eozin pertsona sentiarazte jola, bere pusketatxoa daukela, bere Iñakin mundu handi hortan, nik uste denon maitasun hori banatzen dula edo nik uste hori dela transmititzen duna beak. Hemen gauden guztik, holako zatitxo bat gehala bere bizitzan, ez?
gauz batzukin pixkat igual utzi edala, o azik izaiola gauza, pues, eantzutea, o despistatua, o oida. Ola askotan idazte jozu, eta gero, pues, azik eantzutea, eta hola xe. Tipo alai bat, lasai, nahiko lasai esango nikek, eta alai, eta anai. Gizon konprometitu bat, herrigintzakin, antzerkikin, bertxokin, gustatzen zaion horretan. Iñaki oso persona naturala da, eta tanbezelako eragustea. Oso persona humilda jator bat. Baina Iñaki nahasago nuke dena gainetik pertsona dala, oso gertukoa, eta Euskal Herri guztin badauzken jarraitzaile guztik nik uste dala bea oso iriki eta mutil sano dalako. Gizon jatorra da, pelotari ere bai ona, ez dut esango hobena danik, baina ona da. Eta hoxe, da Iñaki bea. Iñaki entrenamentu aldetik da, oain ez da gehiti igual aldatuta da. Detaile guztik kontun hartzeitu noitakoa. Gauza guziri zeatik hau eta zeatik oiez. Dena bere logika batekin eta beak ulertu behar zitun. Eta gutxixio entrenatu behartzen garaien eta beti sensazioik elditzen zitzaion, ikeixio iteko aukera igual eukikoit. Egin behar dana egiten duna eta oso profesionala. Baina entrenatzen amarrekoa. Hoi ez tege existitzen. Txapeli gaiko txapeldunik etzeok. Baina txapela bazek, kaltuna irabazitakoa. Gaur egun beti izatez, alde psikologikoa importantea dela. Eta bueno, final baten argi dago arlo psikologikoa importantea dela, baina bueno, okungatik iristeze asko. Alde psikologikokin ez dezu ikasten gantxok iten, txogon tantok iten, importantena da frontoien sartze jezun ordu da entrenamentuk, eta irutzait final hona indula esan dut, eta bueno, pena da galtzea, baina hainbeste jende hemen dauta oire politia. Iruñen ibili gatuk eta partidu ikusi dut, eta pena ez dikela ondo bukatu, baina bueno, ondo jundek. Zein du, galdu, baina alare earki jokatu, nik uste oso partido politia izan dela, eta earki guztua gehiatu da denak. Pena hoi, bitan tota gelditu gela, baina bestela ondo. Ondo jokatuik, guztua etorri gaituk, bai. Da orduan gaur seguro neon, naiz eta galdu beha ondo ikusiko nula ez. Da hasieratik ala ikusit eta horrek poza emateitez. Eta nik uste final honek eman digula aukera hoi, denok elkartzeko edo... Eta azkenen garbi ikuste ez gaurre galdu eta zenba jende bildu ze ilusioa sortu duen behak, eta hoi da gauz oso politxe. Eta esatetena. Horrek ez dizu balio izaten irabazteko, baina gauz balore asko dauzken pertsona bada eta poza emateu ikustea zenba jarraitzaile dauzken. Eskerrik asko, eta mili aldiz esan dare nuke sentitzeten bezain beste esango, eta eskerrik asko. Ikusi, kartel guztitan, aste guztin zehar, mezue izan da, galdu edo irabazi, estimateko zaila, egitan, nik hoi sentituet, barru baino sentituet, unaiz lasaitasun horrekin partidua, harrigarria izan dela, jendek eakutsitako errespetoa, egunotan, animo, parte presioik, ez sentitu inungo aldetatik, osake, baino egin, kristona. Eskerra galdu egun, bestera. Eskerrik asko, bihotzez, eskerrik asko. Kirolari ona da, baina pertsona da, berezie. Orduan, eozer gauz lortzeula, legintzako beti izango oso hundie.
Nik uste badaola zehotzen ospatzeko gogoa, hoi nabarmena da hemen. Eta bestetik, hartolari, alako oinakiri, alako, ez dakit, rekonozimendu bat, o zerbait berezie badao, ze jende galdu dira hasi badauka alako sentimentu bat, Iñakirikiko, alako persona izateagatik eskertu beharra edo nolabait esan nahi diogula, baietz, bere herri eredu hori ere guk konpartitzen deula. Ze konseju? Nahi nula irabazi izan balu, ez egit, aber berriz jokatzen. Txaitzeko, hola. Ez da, milagro dikite pelotan. Olako festa bat berriz iteko, berriz aliatzeko, ze esango Bizitaz disfrutatzen jarraitzeko eta benetan gustatzen zaiona egiten segitzeko eta lan honek betetzen bali maio, aurrea aldun guztikin. Hau final bat bakarra dala. Oine banakako txapelketa datorrela, saiatzeko. Izango da aukerak gehiago ere. Eta aldun guzti emateko eta, bueno, golako egun bat ematen gale maio, zoragarri izango litzekela. Eta iruditzen bakilabeak zein dan bidea eta seguro nagolako egun gehiagiko jula. Izenak esaten hastea eta oso arriskutsu iruditzen zaiak pena emango liakelako, bat atxatu gabe ustea ez da, baina, bueno, hoik hakin da, asko goatu zaizkiunak egunotan, Garbine eta Jose Ignacio. Kasualidadez bi herritar pelota zale haundik zienak, eta, bueno, oain tala gutxi funtzaizkiuk. Eta, bueno, bizi bali hemen egongo zienak, ez da, eta behairi eta familiekin, da oikin, egunotan da gaurre asko gotzen.